Kaixo txiki zemuza bete, ni hemen prest gaztezuloko galderak erantzuteko. Ojo, zer dio bidali duzun azken WhatsApp mezuak? Bera, nire azken WhatsApp mezua Gabriel Auriarterentzat izan da, abokadoseko aurkezarentzat, nutrizionistarentzat. Ze ez dait badakizuen, baina salsa eta batxata klasetara apuntatu gara. Y tampoco soy perfecto, solo sé que yo te quiero así. Bueno, nik berarekin euskara praktikatzen dut, berak bere euskara hobetzeko, eta trukian behakin klase batzutara joten ez, salsa eta batxata klase batzutara. Eta arrun bihar dauko hurrengo klasia, eta arrun ordua eta gure kerala ordua zehazteko mezutxua da. Zein izan da famatuen arteko zure liskarrik gogokoena? Zalantzari gabe, oso presente haukat beti Soy una pringada eta Carlota Correderaren gorda regionera. Momentazo hori, iruditzen zait mundiala. Beste Espainiar kasu bat, beguale behi izanen zitekeen Amaia Montero eta Maluren arteko Twitterreko liskar hori. Me llamado gorda y punto. Beti poses, beti alai! Sekula egin ez dizuten zer galdera egitea gustatuko litzaizuke. Asko gustatuko litzadakeen galdera, izango litzateke, inoiz galdetu ziaten galdera da, zer egingo zenuke jakingo bazenu gaur hiltzera zoazela. Azken alde izan dadila, Ona mokoioarekin sartzen zarela. Ze gaina ez dakit zingo nuken, segurazki ez niokin horri esango, eta bakarrik pasako nuke azken eguna. Zer izipoza! Zer izipoza! Ez dakit, gero akaso igual batean kirtzon festa bat antolatu nahi eta lagun guzti gombidatzen ditut ez zer esan gabe, bueno, ez dakit, baina galdera interesante. Patxeraz nagoenen, gusantzaiera kafe bat eta kopa bat edatea. Eta kopa hori ez dut edaten alkola edateko, baizik eta tertuli baten barrenen eskuetan hartu eta hori gozatzea usantzai horretaz. Ondoen deskribatzen zaitun memea. Nahi asko gustatzen zait el no para. Askotan lagunekin beti aipatzen duten meme bada. No para. Ezkondu gau ero bat eta hil. Leire Martínez, Amaia Montero eta Cayetana Guillén Cuervo. Gau ero bat Amaia Monterokin. Zalantze gabe nintzete izan behar dula fantasia bat Amaia Monterokin gau ero bat pasatzea. Igual, eske ezkondu ez, ze ezkondu Amaia Montero egunero aguantatziare jebe izan behar du. Beira, ezkonduko nintzateke Leire Martínezekin, ze iruditzen zait pertsona interesgarri bat eta jatorra eta, berarekin ezkonduko nintzateke. Eta Ilka Cayetana Cuervo, baino, bere oso fana naiz, eta behani bezalare, igual batzutan, hemendik jote zaigu informazioa, eta orduan bi pertsona elkarrekin bizitzenen hola, ez, imposiblea da, orduan. Nik lehenengo ingo nukena da, hil aurretik, Cayetana Cuervokin, trago batzuk hartu, itzen pixkat, piki pixkatin, eta gero ja maitia, solo puede quedar uno esateana, zu edo ni, ni gatuko naiz, zu gatuko zaitut. Nik eleki olako poteleri zinuen ikan, Ederki ez da. Eta hau izan da dena, gaztezulo, mila esker jarritu hola, pasaba da, asko disfrutatzen dut sortzen dituzuen eduki guztiekin, eta zorionak urte guztiagungatik, eta zuei, laster arte, muxu.